emango diogu hasiera, eta hausnartuz gozatzea da gure helburua. Eta horretarako egitarau bat prestatu dugu, eta jarraian Jakoba Errekondo, paisajista eta agronomo ezagunak, Arantxa Garaiburu, Idiazabal Sormarkako gazta ekoizleak, eta Inaxio Gorosabel, ogi ekologiko ekoizleak, lurra, baserria eta euskara ardatz izango dituzten elkarrizketa eskainiko dugu. Ondoren, Jone Gorostarzuk poesia errezitaldia eskainiko dugu. Azkenik, Jone Gorostarzu berak eta Josi Ubedak eta Aiora Zulaikak Xabi Solano elkarrizketatuko dute. Eta berak jarraian abesti batzuk eskainiko dizkigu akustikoan. Jakin, ikusiko zenuten bezala, azokako produktuekin egindako pintxoa eta edariak dauzkazutela hementxe bertan dastatzeko, eta gehiegi luzatu gabe, zuena da hitza, Jakoba, Arantxa eta Inaxio. Aurrea. Jarriko, Egunon. Invito al teléfono. Ia, bizi algea, bai. Egun etortzeatik, eta eskerrik asko, Inaxio eta Arantxa batez hemen egoteatik gukin, eta zuei etortzeatik, abertarte polit bat pasatze deun, hori da, eta importantena, ondo pasatzia. Tokila, desde logo, paregabia, Tolosan egoteko gezurra emateu, emateu beste mundu batian gaudela. Gaur, Inaxio Gorosabel, ogi ekologikoa egiten duen baserritarrakin, eta Arantxa Goiburu... Garaiburu. Garaiburu, zerrek esan, zure burua aurkeztu. Nire burua aurkeztu. Ni Arantxa naiz, beraztegikoa, ingurukoa. Eta nik gazta, iten den, hartzai gazta, Idiazabal denominazioko gazta. Zer esan nahi du hartzai gazta? Hartzai gaztak esan nahi du gero, guk iten deula gazta gure esnekin. Guk ez dugu esneik eosten. Guk gure hartaldea daukeo eta handik lortzen duen esnekin ite dugu. Hori izango litzeka hartzai gaztan definizioa. Bai. Oinarrizko gauza horiek askotan ulertze jula edo jendia badakila pentsatze duen hori garrantzitsuk ez da? Bai, eta jendea ez da kontuatzen edo behintzat ez du galdetu ikendu gero, baina ez da kontuatzen ze desberdintasun dauden gaztan arten eta esnea zurea dan edo ez, edo eoskezun edo ez. Bai, eta benetan sormarka bat izango balitz bierda bezalakoa egokina izango litzake bakoitza bere esniakin bakarrik egitea, ez da? Bai, aldo balitz, bai. Kasu guztitan ez da posible. Gazta egiteko gero lekuk behar ditezu, eta bere prozesu orduan jende asko gezin dui. Baina, hobena izango litzake bakoitza bere esnekin gazta egitea, zer azkenen errendimendua handigoa ateatzen dalako. Eta kalidadea? Kalidadea hobea. Zertan bere izten da, kalidadea hori? Kalidadea azkenen zure esnea ezautzezu. Proba batzuk egiten die gero, eta ez diena hasten beste esne batzukin. Zuk esnea saltzen bali mazu, zure esne hori beste inguruko esnekin saltzen da, eta esne txar bat on batekin hastea azkenen erdipurdiko esne bada. Produktua da erdipurdikoa izango litzake. Zuk beti onna dakazu esnea? Ez. Ez. Ze alde do esne oso on batetik, esne normal batean? Ez da erresa. Ze faktore askok sartzen du ez. Adibidez, hasierako esnea, ardik eta jesten hasten diren garaien esnea desberdine bukaerakoan alden. Hasieran proteina eta grasa gutxigo dauke, orduan esne gehiago behar duzu, gazta kantidade berdiniteko, gero bukaeran kontrakoa da. Hortik aparte gero, eguraldik, bere
efektua bauke, ardik nola zaintzen dine bai, hor gero faktore asko parte hartzen du gero. Larriak. Larreke bai. Normalen gero gesten aigean garaien ardik barrun egoten die. Ez die gero kanpora atetzen, udaberri aldea ateatzen hasten die. Itarten barrun egoten die gero. Eta gero janan zean pentsuk dena gero zatzen du gero. Esne ona gero produktuan ikusten da gero. Oso da. Ignacio Gorosabel, okina, hori ekologikoa egiten duna, kontatu ze horrek zeitezu. Ni berez, bazaretara naiz. Hori egiten dut bakarrik Tolosara ekartzeko. Astian behin hori hain, da eustiraletan egin, eta zapatetan hemen zarri. Gero, azte bar, errotasuntua da, baina editxiak emateu lan gehiago ikustean baino, ez? Egurra prepau, eta bestera naiz, bazaretara da. Azte barruan. Ze gehiago itezu hobina zaparte? Baraza desente, fruta desente, eta gero nire lan hobi ero dazkat gainan ibiltzeko saldi mota bat. Haiekin da nahi. Eta zure kasuan, Arantxan kasuan sormarka edo Idiazabal esan duna dana, zure kasuan ekologikoa izango litzake bereizgarria, ezta? Bai, norbera bere buruekin ondo geratzeko gutxi gixak espadu egiten kalidadia, eskestakan norberantzako zentzunik ere ez, eta gero merkaban tokide ere ez. Orduan, kalidadiekin hasi ezkero, eroan induan, derri horrez ekologikotik pasatzea. Zer esan nahi du ekologikoa? Kain goni baino bato. Ni gaur galdetzea etorri naiz, Bai, gu hasieran hasi ginean ekologiko konsejo reguladorea eta hasi baino dena eta zegoanian, titulurik zegoanian, gute ginean Garibila, Espainia aldera, eta eskatzen du simaurrak inindakua eta herbizida botagabekua. Eta gero poliki-poliki hasian konsejo reguladorea eta zea, eta betidari zailau gara bide hortatik gane. Baina, zer esan nahi du ekologikoa? Ekologiko, alde bat digan, sano da ona, bat dijoana pixkat naturakin, lurra kutsatzeztuna, eta gero osasun hori transmititzen duna, jaten du nahi. Benetako elikadura, ez da? Bai, nik ez du nahi kritikatzerik, nahiko gerra dago baserrietan, eta ez du nahi kritikatzerik ekologiko etxen ez du nahi, Hoi beste zarrotei badia. Bai. Guria heldu dugu, ez? Zer dan benetan ekologikoa, ez? Nik esan dezu gauza bat nire atentzio asko emateitena, eta da, merkatuan toki bat egiteko. Zendik handa, hola? Hombre, izena ekologikoa ia berez saltzeko errestasun bat emateu. Hori bai, egia hori bai. Baina gu ez ginen zartu ekologikoan helburu ez da bakarrik saltzia. Helburu da norbera bere buruekin ondo geratzea. Eta, nire erabakien aspaldin ekologiko izan behar da. Gure kasun ekologikoa izateko batzuk egon behar du, ez? Ardin kasun gero, gazta ekologikoa izateko. Eta bada pentsuk behar du gero berezik. Eta gero adibidez guk inseminazioa egiten dikeu. Inseminazioa egiten hori egiten deulako gu ekologikoan ezin gara. Eta gero baita ere arditegitan batzutan egoten die parrilak, ez? Garbitasun antzeko. Parrilak dauden tokin ere ezin gara zehatu gero. Ekologikoa izan gero. Lana de handigoa da gure kasun ekologiko izateko gero. Bai, ekologikoak ekartzen da produktu bakoitzakin laburtegi oso zorrotz bat. Bai, gure kasun oso zorrotza. Baina zuk gauza bada ekologikoan izena izatea, ez da?
Baina, helburu bezala, zu badakazu kalidadia eta badakazu bertakoa. Horrek ez du esan nahi gero nik ardik ez ditutena ondo zaintzen. Ni saiatzen naiz nire ardik aldan eta hobeto nahi horte. Zaten ara gero igual erabiltzen dikeun botikak ezingo binituzke ibili, bakoitzek gero aukeratu behar du gero ze bide segi. Horrek ez du esan nahi, txarraua edo hobea da nik ero ekologikoa, bakoitzen aukera dara gero. Hor, zuk esan dezuna, bakoitzak aukeratzen duen bide hortan, aurretik jaso deun jakintza eta heredatu ditugun, gauzak iteko erak eta horrek ze garrantzia du zuen eguneroko produzioan? Ni hor, aipatuko nuke, gu hobizia joga egiten hasi ginen, ondala, otamago zute, eta nahi du. Orduantzek ikuskun, inor ezek izan hobi egiten, horrantzakin, azkarra izagin, lebadura madrekin. Eta izan ginen pionero. Kriston ladrillo zarrak etxe zen, abengo bat du kriston. Hogi izea, zendu jantzitxuen, zetik moztu izan transmisio hori. Baserriko hobia izenian hitze zebena, hitze zeben beste lebadurakin. Eta ziren, Gatzagako baserri baten punitzen ikastera, gero frantzira, eta gure ikasleak frantzesa izan dira. Esplikatu zer da horrantza. Fermentazioa, fermentatzeko, behar da ongo bat. Ongo bat, hori gu erabiltzen duena da, irina bea fermentauta. Eta hori, egiten da norberak indik beria. Eta hori, panaderitan erabiltzen da levadura de cerveza hori, panaderitza ekologiko ere onartzen. Orduan, hogi industriala daka legamen hori gehi produktu kimiko asko. Azkar etortzeko, berant etortzeko, gehi horrotzeko, ez dakize, azizik ezakentzeko, baina horrek egiten jo fermentazio mota bat, baina ez dio egiten fermentazio kompletoa. Fermentazio kompleto izan behar da, lakteoa eta alkoholikoa. Eta horrantza egiten jo fermentazio hori. Eta fermentazio hori egiten duen hobiak ez du deskalzifikatzen, ez du ondorio txarra osasunia. Bakarrik osatu itegatu, ez da? Esplikatu horrantzan katia. Guain dela, 30 urte hasi zen duen horrantza, esan dezakegu, dala, gaur erabiltzezun bea. Bai. Eitia oso horreza da, Hori, egin masa bat, laga deskansatzen 15 egun, eitizako kanpoko mindu, kanpoko azalo egiten du, barroko mamia landu, hor ongo bat, kefirra eta jogurra eta sortu arte, eta hori jardun beste 15 egun, eta hilabete baten, egin da ongo hori. Eta hori juten da aberazten, baina ongo bat fermentatzen. Baina zu, adibidez, atzo egin dezu ogila, gaur ekartzeko azoka. Eta urrongo inaldiako horrantzare hortik pasotze dezu. Esplikatu hori. Hori da, ogi baino lehenago, 6 ordu lehenago, esatzezakona premasa, masa bat urrengo uneko kantiaden alaberian inbia da, masa hori handi. Eta hortikan pusketa bat, gatza ikutu baino lehenago, importantia, gorde urrengoak. Esan dezakegu, zure ogila jaten nahi ganean, 30 urteko erreserba bat jaten nahi gehala. Ardo hon bat bezala. Potiak gordetzen masa pusketa bat bestik ez da, baina Bai, baina transmisio, osasunan transmisioa da. Eta holako panadari lakotzek daska bere onguak eta bere bizitza. Bai. Sardo kupel bakoitzak bezala. Hori jarri beharko zenduke zure puestuan anuntzio batian. 30 urteko reservoa. Gran reservoa. Horra da. Eta gaztan, horrantza, zein egiteu horrantzan dena? Horrantza dana. Hombre, gazta iteko garaien, ibiltzen dena da, azkenen mamie sortu berdeu gero. Mamioi gero puskatu eta gazta iteko. Hor gatzarie ibiltzen da. Gatzari
bi motatako gatzari daude, gatzari naturala, etxen indako gatzari, eta gero gatzari industriala daitze zaiona, eosten da gatzarie. Guk ibiltze dugu gero gatzari naturala baita ere, eta gatzari naturala da arkume estomago bat. Arkumek dauten estomago bat, ikezaio hiltzen dan garaien kendu, sekatu, eta hor da hona da gero esnea. Arkume horrek egan duen esnea fermentatuta. Eta hori da gero ibiltzen dena gatzari bezala. Puskatu, gatzakin jarri, eta gero hori da botatzen zaiona gero esnei mamie egiteko. Eta gero ja, gazta. Mamitu, Bai, zer da mamitzia? Mamitzea da gero, mundu guztik mamie egite zango etxen, ez? Bakizu gero mamie zer da, hori da. Zaten da, 200 litrokin iten da mami gigante bat. Ez azkenen gero hor ematen dien, erreakzio kimikokin sortzen deon gero mamie. Gero ikuskatuta gero iten daia gazta. Hitz polita da mamitu. Bai. Mami Zendotu, bai konsistentzi Hori da. izan gero, likidotik solidora pasatzeko prozesua. Hola, zuek eguneroko lanian ibiltzen zuen, horrantza adibidez, nahi atentzioan ematen dit. Nik horrantza hitza ikasi nuen hementxe, Bedaion, Azkarritza esatetza gure. azkarritxa, bai, azteko gaia esango genuke, ez? Nik horrantza ikasi nuen, mamitu, holako hitz gehiago, hitz berezik, Bueno, nik nire zean gatzure, gatzura, bai. gatzarie. Zer da gatzura? Gatzure da gero, behin mamioi puskatzen dezunen, libratzen den sueroa. Sueroa ditzen da, laktosuero, erderaz gero izan. Hori izango litzeke gatzure. Eta horrekin zer egiten da? Zarrez. Pena bada, baina zarrez. Txerritik ez dakazuen? Ez. Egon duzan gero, nahi zanin gero gatzuroi ur bihurtu. Ez? Ze azkenen gatzuroi nahiko kontaminantea da. Ez? Eta nahi zanin txitxare Kaliforniano batzukin gero gatzuroi ur bihurtu. Pasatzen da diru bukatu zirela eta... Baina garai batean... Bai, eta oaindik txerrik azitzen die gero gatzurekin, eta baino kantidade handik die orduan ezkoa gero. Garai bateko hartaldian imagina beti da, goimenditan hartaldia eta aldamenean txerri pare bat, ez? Gizenak, ez? Gatzuroekin aztezianak, ez? Pasatzen da, claro, iten dien gero gazta esne litroikin, gatzuro egin ezin ez gero. Nahi du gero, nolabait bildu gatzuroi eta horrekin zer dakin, baina hemen Euskal Herrian gertatzen dena da oso sakabanatu gaudela eta koste oso handia dela, orduan ez dakik gero nola egin. Oso arazo handia. Baina zu, beste hitzen bat? Ni Euskara mailan ez dut uste ere, hori izan ikan, Bueno, eguneroko hitzak. Baina bai, ofizio bakoztak dazkat bere izen propioa. Eta horreinat, ofizio horiek beti denik egon dira Euskal Herrian. Eta gure lehenko generazioak izasek izan erderaz, orduan bakarrik zituen, zera, bertako hizkuntzak, bai. Eta ofizio bakotzak dako bere aberastasuna. Nik adibidez, ardi mundun, ez dakit beste lekutan ala ikendan, guk desberdintasunak edo gero jaio berri edan, izango litzeke arkumea, urtebetekoa bildotxa, 2 urteko arkastea, eta ja 3 urtetik aurrea ardie izango litzeke. Era igual berezitasuna gero, jendek ezauzestuna gero, baina dendana gero, mundu hortan. Ardi izan, baina leku guztitan ez da egiten, Ez. Eta hor, ze garrantzia eduki du zuentzako transmisio horrek? Bueno, nire kasu naizta ni behan du hasi lan hontan, nire ake hartzaile da. Fabrikan lan egin dagoa, baina hartzaile, ardik, denan aurretik. Orduan, beti mundu hori ezautu izana gero, ez? Eta zer lan dakartin gero ardi gero zehatzea. Eta, gero aukera izan dugu hor sartzeko. Ez, claro, nire aiken maile izan dugu, maile kikin, ez? Eta gurea da ja beste mail baten. Orduan, lana aikeko erake oso desberdin edie gero. Hori da igual, beti jakindan mundi gatozen, ez? Hartzantza, etxeko hartzantza bat ez dugu.
Bai, eta jakinduria azkenean. Bai, azkenen gero, nola ikustea, nahiz eta guri iruditu baina asko dakiula, lehenko zaharrak ebazekien. Gatzari mundu hori gero lehenotik dator. Leheno, era batea ingo zan eta bain beste era batea, baina azkenen lehendik datorren kontura da, gaztade, noiztik iten da. Aspatutik, bain, beste gauza asko dauzkeula gero gauzek errezteko. Eta kantidade gehiago iteko eta kalidade mantentzeko, baina lehengoak hor daudela. Eta horreneko hartzaileak, noiz izan bat ezian? Aspaldi, Pentsatu beharko genuke, aitatik zuzenian jasotzen ari gara, jakintza hori ez da. Eta gainera, Euskal Herrin daukeun argi mota hau, aspaldikoa da, latxa argia. Bai, eta berta bertakoa gero. Ze ezaugarri ditu, berta ondo egokitzeko? Hombre, latxa ardin badun, gero jendek batin, bi mota daude. Latxa mutur gorri eta mutur beltza. Fisikoki aldatzen da, bakarrik kolore muturre eta hanketan bestela berdinen dut. Eta gero, baita daude, aralarkasta deitze zaiona, gero ardi txitxoa. Batipat mendin gehi ibiltzen dielako. Gure ardik handiguak dira. Orduan, igual mendin ibiltzeko ez dira hain ona. Batipat behiko zean ibiltzeko. Eta berez, hemen ondo, beste leku batean manda ez dakit aguantatuko dutan, gero. Hoi izango dute gero latxa nire. Eta garitan da, laboretan da? Gu, ni bazarera jun, ni naiz kalia jaiutakoa bazarera jun. Hori izan duten. Irurok, Bai, urte desente, baina... Eta, claro, Gipuzkoan, niko nintzen nien ja ez egon gari. Ez daiten. Eta... igual hobe, guretako. Zitikan... kalidaren bila gabiltza, proteina arrotzekua, glutena, beste gauzan artean fijatzeitu argitxasuna. Eta gari on bila guteko argitxasu eta ontok irakun behar da. Hemen behin gozan, lehen hobia, baina... Eta... Espainiara ero naparra lakun behar da, zera, gari on bila. Eta beste laboria, zekalia, oldua, garagara... Zekalia ere bai, hori araba mila horike, eta naparra, hasieran, eta dakau proiektotxo bat, alik eta hemengo bazaretarekin, ingurukin, arabatarroekin jarduntzia. Baina, egi esan da, zekalan ere bai, baina ja garietan, espeltetan, alakotan, Kastilakua, Aragonekua, igual ez da oso, eskaldunen kontra jontzia da, baina hobia da. Eta lehenko zaharrak esatzen zen, garira, Naparrora, eta Losarkostikan area. Eta garagarbila arabara. Bueno, hori ez da gure buruan kontra, ez? Hori da ezautzia bakoitzaren onurak, ez da? Eta leheniko zeben Gipuzkoan egite zen gariakin, norbera bere garekin, ibliko ziren, baina hobe da lehorrekua. Bai. Egitea da, hau ez da labore toki bat. Beti esaten da, erromatarrak ez ziala honea sartu, guk gainditu ginulako, ez da? Edo garaitu ginulako. Alderatziz. Bere intzako interesgarria ziren laboriak, edo olibua, edo mahatxa ondo etortzezan lurrak, ez da? Gure lurra etzan bere intzako interesgarria eta... Abertzalea bai, atontua izatea nahi. Eta bestiak baino hori egiten bali mabe, atxenatuko dut, eta fuera. Bai, zalantzai gabe. Bereiek etorreko dira honea zagar bila edo gazta bila. Arantxa, zer? Ez, esaten nahi, eneko giroakin, adibidez guk belarra de, azkenen gure belarrak ez dauke gero kanpoko belarra bezain indarra. Diferente, oida, azkenen gero giroak zertzen duna egiten. Eta zuentzako lurra zer da, lurra? Gure kasun ardin bizileko lurra, azkenen hortik jaten du, hortik dator.
guk gazta nundik zertzen dugu, ardik emandako esne, gutzako lurra, eta azkenen gero baita ere guk iken dugu lan bat, gure ardik inguru hau mantentzen du. Desagertzen dien momentun, hemengo paisaje dotore hau bai joa, eta guk uste baino dengo gutxi da. Uste baino dengo gutxi da. Lurra ba, ama. Bai. Eta lurra desekilibratzen danean, desekilibria eta gaixotasuna. Bai, gustatu zait, Arantxak esan duen hitz bat, eta da paisaia, ez da? Toki paregabiak daude, ez? Hau da paisaia azkenean. Eraikuntzak, etxiak, ura, zurik, mendik. Eta egia da Euskal Herrin paisaia dena guk egindakoa da. Ez dago paisaia naturalik. Mendi puntata jote bagea edo zintokota ikusten duen guztia guk sortutakoa da. Ez dago berezkoa danik. Hemen dena guk egin dugu. Erre egin dugu, landatu, biriakin, urak tokiz mutu. Hau da, gure paisaia kulturala da. Gure kultura, gure komunidadiak sortu du. Eta gure paisaiak esplikatzen du historiko idana, ez da? Ardin historik, Gadilan historik, Zekalianak. Dena, azkenen. Eta pena bada, baserrie desagertzen di joan eginen, dena desagertzen joangoa. Ikusten dena da gero, mendik leheno, erdipareaino argola zana, oain, giota berago da. Giota berago, azkenen gero, hor dauden belardi guztik desagertzen joango. Ezatik, ze azkenen ez dalako zaintzen. Eta horrek adieraziko du oraingo kultura, da, hori abandonatzea, ez da? Horretik garbi eduki behar dugu, ikusten dugun guztia guk sortutakoa dela eta guk eragindakoa dela, ez? Gure ekonomiak edo gure jendartiak, ez da? Eta gure jendartia zitzeiten, ze garrantzi daka olako azoka bat egotiak? Bueno, alde batetik, gure produktua jendei erakusteko leku bat bezala, eta gero azkenen jenden arteko erlazioak. Uste hori dela gero hemen ematen dena, ez? Burun larumatero etortzen den beste postuko jendekin daukezun erlazio eta gero eustera etortzen duzun jendekin. Uste erlazio kontu gero bihurtzen dela azkenen gero. Zure produktu ez gain, eta zu honea zatoz, zure produktua eta gero zenbat eta jende gehiago ezagutzeko leku zean, ez? Baina azkenen gero da erlazio leku bat. Eman hartzea. Bai, manetak, bai. Batzutan gauzonak emango izuzu beste batzutan, ez? No. Bueno, ekilibrio... Bai, astero aterna, ezaguna egiten da, eta ezagun horietik asko, gero lagun egiten dira. Eta ia sortzen da harreman bat. Eta ez bali matzea etortzen, urrungoan esatizu, etzinen etorren. Faltan. Bueno, pues oide seinale hona da. Eta eman hartze hortan euskerak eta hemen sortzen den giruak ze garrantzia daka? Hemen ibiltzen den jende gehientsuna euskalduna da. Gero kanpotik etortzen den jendea badao, baina esan gehiena euskalduna. Azokan jende gehiena euskalduna izango da, Euskerak ez dakitzenak, traketzan zintabiltzenak baserritana beti euskez etortzeia. Porrut sorta bat erosteko, ez da beste mundu guzea jangin behar. Eta, onke zean, monosilagoekin, eta gure postotan, 195 da, euskera da. Eta gero askotan, euren artean gero, erderaz jardun, baina gureana, eta baita igual, lotu itebe, baserritarra, euskerakin, adineko saltzailean nola sartuko nahi erderaz. Zorionez, hemen titulo jarri gabe, baina hizkuntza ofiziala euskera da, petula. Osea, zuek zaintzezue gure paisaia, gure bizitza kalidadia, ikarrezko produktuak itezki guztue, eta gaina euskeran sustatzaile nabarmenatzeat, ez da? Eragileak. Nahi gabe gainera, hori naturalez. Sortu da? Honena naturala izatea, ez da? Bueno, nik uste txalo bat mehezi guela, ez da?
Bueno, eta bukatzeko, hortxe dazkau Josef eta Josif, pintxo ehar batzuk prestatu izkigue, Peñaskal fundaziokoak eta Leaburu kostatun nunbait praktiketan eta hitzeia, eta, bueno, nik leheno jandet eta probatzeko moduko ensalada prepatu dugu. Osea, urrungo ekitaldian artean, bakizuen zein. Eskerrik asko.